Zuzenak, hiru ariketa. Kalkulatu A parametroaren balioa jakinik. U, vektorea, zuzen horren norabide vektorea dela. Bigarren ariketa. Erronbo bat. Ematen zaigu, erronboaren A erpina eta D erpina. Eta B eta D erpinetatik pasatzen den zuzenaren ekuazio esplizitua. Kalkulatu. C erpinaren koordenatu kartesiarrak, koordenatuak, eta kalkulatu B eta C erpinetatik pasatzen den zuzenaren ekuazio orokorra edo implizitua. Eta hirugarren ariketa. Hiru puntu ematen dira eta dira triangelu baten hiru erpinak. Kalkulatu triangelu horren azalera eta C erpinetik edo C erpinari dagokion altueraren gainetik pasatzen den zuzenaren ekuazio orokorra edo implizitua. Altuera zuzenaren ekuazio implizitua. Lehenengo ariketa. Zuzen baten norabide vektorea ezagutzen baldin bada, zuzen horren malda bilatu daiteke. Zuzen baten malda bilatzeko formulak dauzkagu. Puntuak ezagutzen baldin badira, ibikeni bat, zatiekiz bikenekiz bat. Norabide vektorea ezagutzen baldin bada, v bi zati v bat, edo u azpi bi zati u azpi bat. Zuzen horren malda orduan izango da, minus iru. Zuzenaren ekuazio implizitua da ariketak ematen diguna. Era esplizituan idazten baldin bada zuzenaren ekuazioa, hau da, i askatu, eta bidertzen ari zaion zenbakia beste aldean dagoen guztia zatitzera bidali, X-en koefizientea bidertzen eta zatitzen ari zaion zenbaki guzti hau honek emango digu zuzen horren malda. Orduan, modu esplizituan idaztean, X-en koefizientea da malda. Hau da, zuzen honen malda baldin bada minus iru eta zuzen honen malda baldin bada minus bi zati a, berdintzean lortuko da, zatitzetik bidertzera, minus bi zatitzen nahi da, beste aldea minus i, iru bidertzera pasatzen dut. Orduan, lortzen deguna da, alde positiboa eraman, bidertzen ari zaion zenbakia zatitzera bidali, eta eskatu zaigun A parametroaren balioa izango da, bi iruren. Bigarren ariketa. Bigarren ariketak esaten digu A, B, C, D erpinak dauzkan erronbo bat aipatzen da. Erronboak dauzka baldintza batzuk. Hau da, lau aldeak berdinak dira. Binaka paraleloak. Eta diagonalak perpendikularrak dira. Eta ebaki puntu bat dute. Erronboaren zentroan. Orduan, ezagutzen dira. A erpina, D erpina, eta diagonalaren gainetik pasatzen den zuzenaren ekuazio esplizitua. Bueno, aste naiz lanean, lehenengo eskatzen zaigu C erpinaren koordenatuak. Bueno, zer lanketa egin dut nik hemen? Artu dut zuzen honen ekuazio esplizitua eta implizitua bilatu dut, MKT jarri dut, bi zati bat bi bider i bi i, erdiak berdina berdin baldin bat dira osoak ere bai, eta den alde batea bidali, hau izango litzeke, zuzen horren ekuazio implizitua edo orokorra. Zuzenaren malda ere lortu dut, B eta D puntuetatik pasatzen den zuzenaren malda. Eta da, modu esplizituan dagoenean, X-en koefizientea. Eta zuzen honekin ez dut beste lanketarik egin. Zer egin dut ondoren? Bueno, zuzen hau kalkulatu dut. Hemen A eta C puntuetatik pasatzen den zuzena kalkulatu dut. Gero ikusiko dugu zergatik. Nola kalkulatu dezaket A eta C puntuetatik pasatzen den, erpinetatik pasatzen den zuzenaren ekuazioa? Zergatik da, diagonal honekiko perpendikularra eta A puntutik pasatzen da. Orduan, A puntutik pasatzen baldin bada eta zuzen honekiko perpendikularra baldin bada, ba bere malda da, bueltaman ikurraldatu bi iruren. Zergatik, A eta C puntuetatik pasatzen den zuzena,
eta B eta D puntuetatik pasatzen diren zuzenak perpendikularrak dira eta maldan biderketa minus bat da. Hortik lortzen dut puntu eta malda ezaguturik ekuazioa. I, ken, I0 berdin malda biderek x, ken x0. Hau da, biruren x, ken bi. Hau izango da, A eta C puntuetatik pasatzen den zuzenaren ekuazio esplizitua. Bi diagonal hoietatik pasatzen diren zuzenak baldin badauzkat, zuzen honen eta beste honen ebaki puntua, berdina duten puntua, M puntua da. M aurkitzen baldin badet, nola den A eta C erpinek osatzen duten zuzenkiaren erdian dagoen puntua, A puntua ezagutzen dut, B bilatzen, M bilatzen baldin badet, C aurkitzea posible izango da. Orduan, estrategia izango da, B diagonal hauen gainetik pasatzen diren zuzenak hartu, R, B, D eta R azpi A, C, B, D eta azpi A, C. Eta zuzen hauek hartuta, ekuazio sinpleak dira, ebaki puntua bilatzeko beti egiten dena da, ebaki puntua da berdina duten puntua. Orduan, berdintze metodoa erabiltzen dut. Eta hemen posible da, zekatik I eta I berdinduz, lortzen dut, bi iruren ekizken bi, berdin, minus iru biren ekiz, gehi bederatzi biren ekizek alde batera, eta zenbakiak beste aldera. Dena seikin bidertu dut izendatzailera digabe gelditzeko sei zati, emekate sei jarri dut, sei zati rubi biderbi lau. Sei zati bat sei biderbi amabi. Sei zati biru bideriru bederatzi. Eta sei zati biru bider bederatzi hogeita zazpi. Ekizek alde batea zenbakiak beste aldera. Hau da, ebaki puntuaren M izeneko ebaki puntuaren eta erronboaren zentruaren koordenatua abtisa iru da. Eta I bilatzeko nik badakit puntu hori dela bai diagonal baten gainean dagoen zuzenarena eta bai beste diagonalaren gainean dagoen zuzenarena. Orduan, berdin da nun ordezkatzen duten iru hori I bilatzeko. Orduan, zein ekuazio erabili dut? Ba, hau hartu dut, ekuazio hau hartu dut, X ordezkatu eta I aurkitzeko. X ordezkatzean, orduan, lortzen dut, erronboaren zentruan dagoen puntuaren M puntuaren koordenatu kartesiarrak, iru, zero direla. Eta orain zer? Bueno, orain, A puntua ezagutzen da. M kalkulatu dugu. M, erronboaren zentruaren koordenatuak, iru, zero. Zuzen honen ekuazioa, badakigu. Eta beste zuzen honena ere, bai. Eskatzen da, C puntua argitzea. Bueno, C puntua da zuzenki honen muturra. Eta zuzenki honetan ezagutzen da mutur bat eta erdiko puntua. Erdiko puntua ezagutzen baldin bada, erdiko puntua da A gehi C zati bi. A gehi C zati bi. Bai aptisak eta bai ordenatuak lantzen dira. Parentesiak, zekati puntu bat bilatzen nahi gea. Aptisa eta ordenatua. Puntuaren koordenatuak ateratzen baldin badira hemendik, hemendik ateratzen da 3 eta hemendik lortzen da 0. Giltzapean hartzen ditut bi balio hiek eta bi bider 3 6 da. C puntuaren aptisa 6 da. Bi bider 0 0 da eta minus bi kentzetik batzera. Orduan, C puntuaren ordenatua 2 da. C 6 bi da erpina. Eta orain, bukatzeko, eskatzen zaiguna da, B eta C puntuetatik pasatzen den zuzenaren ekuazioa. Bueno, nola jokatu? Bueno, ba, C puntu bat aurkitu dut eta C puntuaren koordenatuak dira 6 bi. Falta dut malda, puntue eta malda. Orduan, claro, errombo honetan bi alde hauek paraleloak dira. Orduan, nik kalkulatzen baldin badet bi puntu hauetatik pasatzen den zuzenaren malda, izango dut, zuzen honen malda baita ere, paraleloak direlako. Bueno, ba, A eta D puntuetatik pasatzen den zuzenaren malda kalkulatzeko, orain, formulau, ibikeni bat, zatik izbikeni kiz bat. Zekati bi puntu ezagutzen dira, zer ezagutzen dira? A eta D. Orduan, malda da. Ibi keni bat, zatik izbi, kenekiz bat, berdinak dinketa nola egiten dan, hauken hau, zati hauken hau, edo hauken hau, zati hauken hau. Baina beti, ordenatu egin behar da, kenketa. Bueno, minus bi ken sei,
zati 0 gehi bat, hau da minus 8. No ba, alde horretatik pasatzen den zuzenaren malda minus 8 baldin bada, baita ere C, B eta C puntutatik pasatzen den zuzenaren malda minus 8 izango da, zergatik bi alde horiek paraleloak ziren, orduan malda berdina dute. Eta alde hori pasatzen da C puntutik, orduan zuzen horren ekuazio implizitua lortzen dugu. Bukatzeko, ematen dira hiru puntu. Hiru puntu horiek dira triangelu baten erpinak. Eta eskatzen da triangelu horren azalera. Azalera da oina bider altuera zati bi. Oina bider altuera zati bi. Oina, A eta B puntuen arteko distantzia. Bi puntuen arteko distantzia formula hau. Zazpi ken lau, A eta B artean, zazpi ken minus iru berbi, minus bat ken bi berbi. Hau da, 199 unitate dauzka, oinarri honen neurriak. Kalkulatu beharra daukagu, A eta B puntuetatik pasatzen den zuzenaren ekuazio implizitua. Orain ikusiko dugu zergatik. A eta B puntuak hartzen ditut, aukeratzen dut A. Puntu bat, nahikoa da zuzen baten ekuazioa emateko, baina malda ere behar da. Ordu malda, kalkulatzeko bi puntuak. Ibi, minus bat, ken bi, zati, zazpi, gehi iru. Minus iru amarren da, oinarriaren gainetik pasatzen den zuzenaren malda. Malda eta puntukin, lortzen dut, zuzenaren ekuazio implizitua edo orokorra. Vale. Eta bain zertarako balio ditonek. Bueno, ba, nik altuera jakin nahi dut, ezta? Altuera da marratxo hau honen luzera jakin nahi dut. Bueno, ba, honen luzera hau da perpendikularra oinarriarekiko perpendikularkidoa, Eta hau da puntu honetatik zuzen horretarainoko distantzi minimoena, txikiena. Ordan horri deitzen diogu altuera. Triangeluaren altuera. Ordun triangeluaren altuera bilatzeko esango dut. Altuera dela C erpinetik zuzen honetarainoko distantzia, A eta B puntuetatik pasatzen den zuzenerainoko distantzia. Orduan, jarraitzen dugu lanketa horretan eta esango dugu. Altuera baldin bada C puntutik R zuzenerainoko distantzia, formula erabiltzen dut, balio absolutuaren barnean sartzen dut, zuzenaren ekuazio implizitua berdin zero kendu, eta X eta Y ordez jartzen dira C puntuaren koordenatuak, 4, 5. Zati, erro, X-en koefizientearen karratua, koefizientearen karratua. Eragiketak egin, hemendik urrengo lerrora pasatzen degunean berriro idatzi egin behar da. Altuera bilatzen egia eta altuera da zer pinetik oinarriaren gainetik pasatzen den zuzenerainoko distantzia. Jarraitzen dugu, 12 eta 50ken 11, hau da, 51 zenbakeren balio absolutua dela positibo hartzea 51, zati, erro, 199, unitate. Bueno, ez dut arrazionalizatu behar zergatik. Eskatzen zaiguna da triangeluaren azalera kalkulatzea. Orduan triangeluaren azalera nola den? Oina bider altuera zatiri, orduan oina da erro 199. Eta altuera ez badet arrazionalizatzen da 51 zati erro 199. Orduan anulatzen dira erroketak, bat idertzen eta bestea zatitzen eta da oina bider altuera zatiri. Orduan, azalera bezala, gelditzen da 51 biren unitate karratu, da hirukiaren azalera. Eta bukatzeko, eskatzen da, azkeneko ariketatxoa. Eta da, triangeluaren altuera zuzena, da, altueraren gainetik pasatzen den zuzena. Bueno, zuzen horren ekuazioa bilatzeko jakin behar dugu, C puntutik pasatzen dela, C erpinarekiko altueraren gainetik pasatzen den zuzena eskatzen delako, eta oinarriarekiko perpendikularra dela. Lehen hau esan dugu, oinarriaren malda zela minus iru amarren. Orduan, altuera zuzena, zuzen honen ekuazioa emateko, erabiliko dugun malda izango da, amar iruren zergatik, altuera eta oinarria perpendikularrak dira. Orduan, bultaman ikurraldatu, altuerari dagokion, altueraren gainetik pasatzen den zuzenaren malda 10 iruren izango da. Malda altuerari dagokiona,
amarriruren. Eta zein puntutik pasatzen da, puntu bat behar dut baita ere. Ba, C erpinetik pasatzen da, bere puntua da. Orduan, altuera zuzena, oinarriarekiko perpendikularra den zuzen horren ekuazioa, puntu malda ekuazioa hartu, ordezkatu puntuaren koordenatuak ordezkatu malda, hiru zatitzen ari da, zer egin dut, hiru pasatu dut beste aldera, bidertzera, hemen egin daiteke nahi bezala. Hiru i ken 15 berdin, 10x ken 40. Hau da, dena alde batera bidali, x positibora ateratzen den aldera bidali, eta hori izango da, alturaren gainetik pasatzen den zuzenaren ekuazio orokorra edo inplizitua.